Unon eta mila esker hurbildu zareten guztioi. Jakingo duzuenez, hilabeteak daramatzagu irati gurasoekin Euskal Herria dinamikatik ekimen eta ekintza desberdinetan lanean. Irati Bilboko ume bat da. Gaur egun amarekin bizi da Aranjuezeko espetxean, Bilbotik 450 kilometrotara. Aita ere espetxe berdinean du, baina beste modulo batean, daukatenez ezin dute elkar ikusi. Iratik martxoaren 8an 3 urte beteko ditu, eta Espainiar espetxeko legediaren arabera, espetxea ustera derrigortua izango da. Egoera berdina bizi duten hainbat ume bezala. Egoera honen aurrean, Irati gurasoekin Euskal Herria dinamika jaio zen. Hasieratik erantzun gabeko ondorengo egoera hauekin aurkitu gara. Ze legetan agertzen da haur batek bere familiatik urrun izateko bete beharra? Noiz arte itxaron beharko dute haur hauek gaur egun dagoen espetxe politikak aldaketa sakonak izan ditzan? Zergatik ez zuen inor kontuan izan familientzako modulo bat prestatzea 2011an inauguratutako espetxe berri batean? Gure eskaria argia eta zehatza da. Zaballako espetxean familientzako modulo misto bat edo zaintzapeko pisu bat prestatzea Irati gurasoekin edo bere guraso eta gertu bizitzeko aukera izan dezan eta beste bere eskola zein bere ingurutik hurbil egoteko. Martxoan 8a gerturatzen ari da. Iratik 3 urte beteko ditu eta Bilbora etorri beharko du bizitzera. Gurasoengandik urrun egote horrek joan etorriak eta distantziak sortzen dituen min guztiak hartu, jira bat eman eta postasunan birtu nahi izan dugu. Horregatik deitu zaituztegu gaur ona. Jire eta bira Irati gurasoekin Euskal Herria izeneko kale jira bat burutuko baitugu larun bat honetan. Hemendik hasita, arratsaleko 5:30 eta segurtasun neurri guztiak kontuan izanik, Arriagako plazatik kale jiran, sorpresaz beteriko ibilbide batean, aratsal arte joango gara. Ez ahaztu. Larun batean, 5:30 Arriagan. Bertan ikusiko gara. Jira eta bira Irati gurasoekin Euskal Herrira.